Esan dezu, zu bai pasa ezula gaixotasun kardiobaskularra, ez da? Sintrona hartzen aizea. Gaur merituzko gonbidatua dakazu. Bai, ez da, merituzkoa. Mekatxiz la amar. Gaixoa naizelako etorri naiz. Bueno, gaixua zea, o gaixua izan zea, o nola da? Bilak. Bilak, Ba, duela 7 urte edo, ni kirolaria naiz, kirol asko egiten dut. Eta hasi nintzen somatzen deituriko disnea de esfuerzo. Disnea de esfuerzo. Eta hori da, esfortzu handia egiten dezunean, arnasa falta somatzen dezu. Eta, hori ezan normala, eta hasi nintzen, medikutan. Eta mediko batetik bestea ibili nintzen 3 hilabete. Eta ezin zuten asmatu zer zan. Eta hori izan zen zure sintoma ordu, nekia, arnaz ezin hartu. Hori da, baina bakarrik kirola egiten, Osea, bizitza normalian. Bizitza normalian ez zegoen eta gorputzak oxigenua behar zunean gehiago, ordu netortzezan hori da. Hombre, egia zan, 3 hilabete horietan okerrea juntzala. Lehendabizi, bakarrik aldapetan somatzen nun, baina gero igual, korrika egitean lauen ere, hasi nintzen somatzen la disnea de esfuerzo. Osa, korrikalari jasea. Bai. Eta, hori, 3 hilabete asmatu ezinean, eta askenian, esan zidaten, arrazoia zala, biriketan enbolia bat neukala. Enbolia da, birikak ataskatuak daudela trombo txikiekin. Odolbilduekin, hola, o tromboak? Hori da, tromboak. Eta hori ikusita, beraiek medikuek bazekiten, beste nun baiten egon behar zala trombo handi bat. Eta, bilatu zuten, eta hankan neukan trombo handi bat. Eta trombo handi horretatik zatitxoak ateratzen dira, eta birikitan katiatu iten dira. Orduan, nire sintoma, emboliarena, sekundarioa zan, hankaren tromboarena. Baina, kontua zan, hori izan zala, diagnostikoa, eta tromboa desegiteko antikoagulazioa behar da. Eta orduan, antikoagulazio botika jarri zidaten, sintroma, tromboa desegin arte. Bitartean, bilatu zuten zein izan zan arrazoia trombo hori egiteko. Ekiditeko eta ez berriro ateatzeko, alegia, ez da? Bai, hori da. Eta ez duten ez aurkitu. Ez duten aurkitu arrazoia tromboa egiteko. Orduan, salantzan egon zian, ia medikazioarekin jarraitu edo kendu. Baina nahiko, gaztea ez dut esango, baina oso adinekoa ez naizenez, erabaki zuten medikazioak kentzea. Eta handik 3 hilabetetara berriro egin. Berriro, hartzea pauso egin duen. Eta orduan, arrazoia zein dan ez dakite, baino nik ja betiko antikoagulatuta gelditu behar. Ezin dezu gutzi eta berri arrisku hori hartu, ez da? Ez da komenigarria, ez da? Embolia eginda, 3. nahiko arriskutsua izan duk. Eta ja kendu zaizu hankekuare bai? Hori ez sintronakin kentzen da? Ez dizu operazio bat iten edo ezerrez? Hori 2 edo 3 hilabetetan kentzen da. Orduan, hori ez da arazoa. Kentzea ez da arazoa. Baina arriskua da berriro. Berriro esateatzia bain da berriz, ez da? Orduan, ja bedikatuta zaude, betirako, esateana? Bai, betirako. Betirako. Eta jarraitzen dezu korrika egiten normal, jarraitzen du kirola egiten, edo pixka lasaiago ibili bihartzea, o nola da? A ber, arriskuak ekidin behar dira, hori egia da. Bai. Korrika egiteak ez da arriskurik, baina txirringa ere gustatzen zait mendikoa. Eta horrek igual arriskoa. Igual esfortu gogorragoa izate da, aldapa gora ezin dituzu... Ez, erorketak eta zaurillak eta hori da arriskoa. Esfortzuarekin ez dakatin. Osa, guain tromboa ez da arazoa, guain arazoa da, elezio bat eukitzen bazu... Antikoagulatuta egoteagatik, hori arrisko hori dakago. Claro, altzea segituan... Odoli gabe gelditu, ez da? Osea, jarioa hundia aldezu euki, ez da? A ber, batez ere bakarri baldin basoaz eta arazo bat baldin kazu zauri bat edo, hori arriskutsua izan daiteke. Baina, momentu batean, erabaki bat hartu behar izan nun. Edo beldurrarekin bizi, edo beldurri gabe bizi, noski prekauzioak hartuta, baina... Buruakin, baina beldurri gabe, ez da? Hori da, buruarekin. Eta orduan, jarraitzen dut txirringarekin. Eta bizitza guztiz normala. Baina beti norbaitekin, edo beti kontrolatua, edo... Nere kita ere badaramat motxilan, bendak eta likido koagulante bat, arazoren bat egongo balit, presnago. Ados. Bueno, ondo, notatzen labana moitzen dekela, notatzen hemen aritzea izela zukaldian, Mingaina ere bai, Mingaina ere bai, baina labana ere bai. Bale, ingoituguna da, behitu, oiek, organikoa bota, horbera, zaborretara, hau gorde ingoitugu, eta, ja, bixi zabiltzala, patata zurituko izkiazu, bale? Hau ingo deuna da hemen gorritzen jarri, eta esan deuna, behin, ondo gorritzen dianean, ateako ditugu, ja, zapore guztia oliotan gelditu danean, orduan, atea eta kokotxa sartuko ditugu. Bueno, eta Gonzalo, sintrona hori, kontrolare eman behar da, ez da? O nola da, negunero hartzen dezu, goiz, arratzalde, guardi, zenbat, bier hartu behar dezu, nola da historia? Orduak berdin du, baina egunero hartu behar dezu, dosi bat. Antikoagulatuak egon behar gea
mail batean. Ezin dugu antikoagulatu egia egon, edo gutxiegi egon. Mailatik bera baldin bagaude, tromboa egiteko arriskua eukiko nuke. Eta antikoagulatu egia baldin banago, hemorragiak eukitzeko arriskua da arrisku gehiago. Eta orduan nola kudeatzen dezu hori? Zer, aparato bate baizu neurtzeko eta dena? A ber, normalian Osakidetzak eskaintzen du hori. Zeuk egin dezakezu ambulategian kontrola. Baina egia da, ambulategian egiten badezu, kontrola egiten da 4 edo 5 astero. Hau da, zu juten ze ambulategira, neurria egiten dizute, eta ondo ematen badezu, igual 4 astetan ez dezu berriro egiten. Eta, bale, ondo dago, baino 4 edo 5 aste horietan, zure maila alda daiteke pilo bat. Orduan, agiak elkartearen bitartez, agiak elkarteak bultzatzen du autokontrola. Orduan, aparatua ematen digu, eta guk egiten dugu kontrola etxean bertan. Eta egiten dugu maizago. Egiten dugu... 3 astean behin, 2 astean... Astero. Astero egiten dugu. Astero egiten dugu, eta orduan, mailatik kanpo baldin bagaude, goitik edo betik, dosia modifikatzen dugu, berriro mailen sartzeko. Eta dosi hori modifikatzeko, bere puntuan jartzeko, aditu deitu behartzaio, medikua, edo zuk kudeatzen dezu adituek baino gehiago, aditu bat izan zea jaia. Bai, badakigu, baina, bueno, autokontralerekin hasteko elkarteak ere formakuntza ematen dizu. Orduan, asaltzen dizu zer egin behar duzun momentu bakoitzean. Karo, ez da berdina mailatik kanpo egon baino gutxigatik edo askogatik. Orduan, segun nola... Zure gailu hori ematen du ez da oso zorrotza, ez da? Bueno, kostatzen ari da. Nik uste dut hau xerraduna da eta zorrotzago dago. Bai, beto. Vale. Dana amuztu itea, dana bizita hontan, da puntxuan jarri berdia gauzak. Bueno, eta orduan... Bueno, elkarteak ematen dizu formazioak zuk autokontrola ondo egiteko. Eta gainera, mediku bat daukagu eskugarri 24 ordu. Elkarteak... Hori, agiak elkartean barruan. Hori da. Eta elkarte hori, zer da, publikoa da, o elkarte itxiba da, edo... Ez, bueno, hori, antikoagulaten elkartea da, eta orduan, ari gea zabaltzen eta zabaltzen. Jendiak ezagutzen dunean, hori autokontrola egiteko aukera dakala, gurekin jartzen da harremanetan, eta, bueno, gero eta gehiago gea. Gaur egun uste, 1000 bazkide gehala. 1000 bazkide, eta hau zer da, Gipuzkoa, Euskal Herri, o estatu mailan, edo nun da agiak hau? Hasiera batean agiak zan, Asociación Gipuzkoana de Antikoagulaus. Gaur egun gea, Euskadiko elkartea. Eta Euskaditik kanpo ere zerbitzua ematen dugu. Formakuntza online egiten da, autokontrola egiteko aparatua bidaltzen da, eta badaukagu Madrilen eta Andaluzian bazkideak edo.